zeinen ederra izango den, ezta? Zuen bigarren lana, Zetaken bigarren lana. Zeinen ederra izango den diska, izan da zerbait hain momentukoa, hain emozionala, ez? Eta hain bizia. Una experiencia súper bonita y un aprendizaje personal. Brainstorming izugarriak izaten dira eta denbora guztian ari gara bilatzen, ez? Nola harritu jendea, zerrekin inpaktatu. Elektronika euskaraz abestea eta zerbait oso berezi egin behar duela ikusten da. Gogotsu, kontzertuak ematen hasiak gara eta ez dakit disko berria, besti berriak, jendeak zer esaten duen eta ikusten zaizkien, ez? Saltxan, eta hori poztekoa da. Los conciertos que no hemos podido hacer, tenemos muchísimas ganas y esas ganas están que quieren salir ya.